Ostiralon guztioi Bilboko Errekalde auzoko etxari gaztetxea hustu du gaur ertzaintzak. Barruan zeuden hainbat gazte kanporatu dituzte eta desalojoa salatzeko mobilizazioa egin dute Ametzolako geltokitik abiatuta arratsaldeko 7:00. Maria Txibitek gobernu batzarra egingo du astelehenean Trumpen mugazergak aztertzeko. Nafarroan esportazioen balantza 377 milioi eurokoa izan zen 2024an eta automobilgintzak eta nekazaritzako elikagaien industriak pisu handia izan zuten. Bilera izan dute arratsaldean Bridgestoneko enpresa batzordeak eta erakundeek. Arratsaldeko 4:00 elkartu dira Eusko Jaurlaritzako, Bizkaiko Foru Aldundiko eta Basauriko udaleko ordezkariekin 355 kaleratzeen inguruan aritzeko. Bihar bi manifestazio iragarri dituzte. Batetik etxebizitza eskubidearen aldeko deia egin du etxebizitza sindikatu sozialistak Donostian eta bestetik soldata eta pentsio duinen alde mobilizatuko dira pentsionistak Hego Euskal Herriko hiriburuetan. Baionan mobilizatuko da Euskal Herrian euskaraz igande honetan, justizia euskararentzat lelopean Euskal Herrian euskarazeko auzipetuei babesa adieraziko diete. Aipatu berri dugun Euskal Herrian euskarazek antolaturiko manifestazioaren harira gurean izan zen duela aste gutxi Intza Gurrutxaga plataformako kidea. Adi adierazpenei. Kaixo guztioi eta ongi etorri. Euskararen inguruko hizkuntza eskakizunek hainbat oztopo jasan dituzte azken hilabeteotan epaitegietan. Horrez gain, euskaltzaleek ere hainbat eraso jasan izan dituztela jakin izan dugu. Batzuek diote euskal hizkuntzaren aurkako oldarraldia jasotzen ari dela. Guztionen inguruan eta euskararekin zerikusi duten beste hainbat konturi buruz hitz egiteko dago gaurkoan aktualitate solasaldian gurekin Intza Gurrutxaga Euskal Herrian euskaraz taldeko kidea. Arratsaldeon eta mila esker etortzeagatik. Arratsaldeon, mila esker zuei. Euskararen aurkako oldarraldia jasaten ari gara momentuotan? Bai, denbora daramatzagu esaten, ez? Euskaldunon aurkako oldarraldi bat badela. Eta ikusten ari gara, aipatu duzun modura, hizkuntza eskakizunen ari da, administrazio publikoan zenbat epai datozen, zenbat atzera pauso eragin nahi dituzten batzuek, eta hori dana oldarraldiaren parte bat dela ikusten dugu, eta bestalde baita ere, egunerokoan jasaten ditugun erasoak. Bai Tolosakoa, Euskal Herrian euskarazeko bikidek orain aste batzuk Tolosan jasandakoa, baina egunerokoan euskaldunok euskaraz bizitzeko ditugun oztopoak egunerokoan topatzen ditugu, eta gero oldarraldi judizial, politiko, mediatiko horren guztiaren baitan horrek eragiten du justu bestelako diskurtso batzuk indartzea, euskaldunon aurkako diskurtso horiek indartzea, eta hor kokatzen dugu gaur egun bizi dugun egoera hau. Duela bi aste ezakienentzat inauteriak zirela eta Tolosako geltokian Euskal Herrian euskarazeko bikide erasotu zituzten bertako zaindari edo segurtasun zaintzaileek. Kontatu pixkat gehiago zer gertatu zen bertan zehazki? Bai, hori izan zen igandetik astelehenerako goizaldean, martxoaren 2-3 goizalde horretan, eta Donostiako Euskal Herrian euskarazeko bikide joan ziren parrandatik bueltan trena hartzera, eta hartzeko prozesu horretan omen zebiltzan atea zabaltzeko botoiari sakatzen, eta etorri omen zen oso modu bortitzean segurtasun agente bat, esanez itxaroteko, urrena lehenago etortzeko, eta hori, hasieratik oso bortitz. Eta orduan gure kideetako batek esan zion lasaitzeko eta mesedez euskaraz. Eta euskaraz esan orduko, da piztu omen zen, segurtasun agentea, zeharo oldartuz, esanez hau Espainia da, hemen hitz egin espainieraz, eta horrelakoak esaten. Eta momentu konkretu batean, lepotik heldu eta lurrera bota zuen, eta han eduki zuen pare bat minutuz geldiarazita, etorri zen arte beste segurtasun agente bat, eta gero biek alde egin zuten,
eta ertzaintza ere etorri omen zen, haiekin egon omen ziren hizketan, eta EH-ko kideen gana ez ziren gerturatu ere egin, eta bueno, horrelaxe pasa da. Tolosako udalak Renferi igorri zion mezu bat, jakinarazteko zer gertatu zen, eta horren aurrean zer erantzunkizun hartuko zituzten, edo zer erantzun emango zuten. Ez dakit haien kasuan erantzunik izan den, horrez gain behatokiak, hizkuntza eskubideen behatokiak ere helarazi zien mezu bat, eta bai erantzun zien, esanez ez zutela gertatutakoaren berri, eta aurrerantzean saiatuko direla bideratzen horrelako jarrerak eta abar, baina horrelaxe geratu da hori. EH-ko bi kideek beste neurriren bat hartzea erabaki dute, oraingoz kontua hala geldituko da, erabakirik hartu da? Bai, momentuz erabaki zena izan zen elkarretaratze bat egitea, publikoki salatzea horrelako erasoak, eta momentuz horretara mugatu da, edo hori da egingo duguna, bestelakorik ez da egingo. Hori bai, bertan parte hartu zutenek aipatu zuten badagoela haserre bat euskaltzaleen artean, azkenean horrelako erasoak ez direla eraso isolatu batzuk, egiturazko zapalkuntza baten ondorio direla, oldarraldi judizial politiko mediatiko horrek guztiak elikatzen ditu horrelako erasoak gertatzea eta gertatzen jarraitzea, eta beraz hor badagoela haserre bat eta pixka bat hori somatzen zela elkarretaratzean bertan ere bai. Oraindik eraso edo irain gisa jasotzen dituzte hainbat pertsonek euren lanpostuetan daudenean euskaraz mintzatzeko eskatzea edo aipatzea, edo zein uste duzu dela horrelako gertakizunak jasotzearen arrazoia? Bai, hor badago gorroto bat euskaldunekiko, argi eta garbi. Hori, Tolosan gertatu modura, euskaraz azaltzeko esan orduko, hor piztu zen tipoa, eta hasi zen mehatxuka eta erasotzen, ez? Hor beraz badago gorroto bat euskaldunokiko, eta aipatu dudana, beraiek badabiltza euskaldun aurka oldartuta, oldarralde horren baitan arrotuta dabiltza, eta badirudi sentitzen direla ez dakit euskaldunak baino gehiago, eta guk gure eskubideak aldarrikatzeagatik eta euskeraz bizi nahi hutseagatik sentitzen direla legitimo horrelako erasoak egiteko eta horrelako irainak egiteko. Gehien bat, azken hilabeteotan, lanpostu publikoetarako hizkuntza eskakizun horiek euskarari dagokionez gehiegizkoak direla dioten epai horien inguruan. Hau da oldarraldi horren isletako bat? Bai, hala da. Eta gainera beti trampa bera egiten digute, ez? Badirudi erdara ez dela beharrezkoa, baina azten zaigu, erdarak Hego Euskal Herrian espainola eta Ipar Euskal Herrian frantsesa derrigorrezkoak direla, eta horren inguruan ez da deus esaten, eta beraz euskeraz ere jakitea, elebitasun hori bermatzea litzatekela, etortzen den herritar hori zerbitzu duin bat, bere ama hizkuntzan zerbitzu hori emateko eskubidea bermatzen dela. Eta argi dago hemen ere berdina, helburua dela orain arte euskaldunok aurrera pauso batzuk ematen haste garenean eta arrisku hori ikusten dutenean garaipen batzuk lortzekoa, eremuak lortzen joatekoa, badator berehalakoan oldarraldi bat, atzera pausoak eragin nahi dituenak, hizkuntza eskakizunak kendu nahi dituztenak eta horrelakoak, bai. Eta egoera honetan, zein estrategia garatu beharko lukete erakunde publikoek erabaki hauen aurrean? Guk uste dugu erakunde publikoek ausardia erakutsi behar dutela, eta erabili genuen koldarraldia hitza, eta gerora uste badabila baita ere sozializatzen,
Eta hori, guk eskatzen duguna ausardia, euskaldun izatearen harrotasun hori adieraztea, eta euskaldunon eskubideak bermatzeko ahaleginak egitea. Eta administrazio publikoari dagokionez helegiteak etor badaitezke, etor daitezela, baina aurrez atzera pausorik egin gabe. Beraz, ausardia, ahalik eta eskakizun zorrotzerak eraman, eta ondoren erantzun oldarraldi hori baldin badator, eta aurkako erantzunak baldin badatoz, erantzungo diegu herri gisa, baina bai, hori, ausardia eskatuko nieke. Pasaden abenduaren 3an Euskararen nazioarteko egunean ekintza bat eraman zenuten aurrera, Baionako auzitegiaren sarrera, nolabait erakunde publikoen zurikeria salatzeko halako egunetan, eta justizia euskararentzat leloa margotu zenuten bertako paretan. Bete zuen ekintza honek bere egitekoa? Bai, gizarte eratu da, araz hori, eta guk uste dugu azken urteetan bai egon dela euskararen borroka bigarren nolabait lasaitu egin gara, lortu dira eskubide batzuk, eta uste zen irabazita genuela, eta etorri da lasaitze bat, eta esango nuke gizartea gaur egun badagoela, erosotasun momentu batean egon dela, baina orain ikusten ari garena da gauden egoera edo lortu diren eskubideak galdu ditzakegula. Eta beraz guk uste dugu horrelako ekintzak oso garrantzitsuak direla, gaur egun bizi dugun zapalkuntza hau bistaratzeko, eta esateko alde batetik, Euskararen nazioarteko egunean oso polita da Euskararen alde gaude, Euskaraz egin behar dugu horrelako hitzak esatea, baina gero garrantzitsua da hori gertatu dadin, hori gauzatu dadin politika batzuk eramatea, eta beste alde batetikan ikusten duguna da, eta pixka bat baita ere epaitegian egin izanak badu horrekin lotura, nola epaitegietatik eta datozen euskaldunon aurkako epai horiek, eta beraz erantzule badira, kasu honetan Espainiar eta Frantziar estatuak hori dena eragiten dabiltzalako, eta nahi genuen baita ere epaitegian adierazi oldarraldi honen erantzuleak eurak ere badirela, eta pixka bat horre ere gure aldarria eraman genuen uste dugula Euskararen Errepublika hori eraiki behar dugula, Frantziar eta Espainiar konstituzioek ez digutelako utziko benetan Euskal Herria berre euskalduntzeko prozesua gauzatzen. Ekintza honen harira, atxilotu egin zintuzten, bai Gorka Torre eta baita zu zeu ere, epaiketaren zain zaudete, apirilaren 11 atzeratu delako, zer da zehazki egotzi dizueten akusazioa eta zein puntutan dago momentu honetan afera guzti hau? Bai, hori da, egunean bertan atxilotu gintuzten eta egunean bertan eman ziguten epaiketarako eguna, eta jarri diguten akusazioa da babestutako ondare publikoaren deuseztapena. Beraz, epaituko gaituzte horregatik, eta apirilaren 11an, eta guk borrokatuko duguna da itzultzaile euskalduna jartzea. Gorka Torrek jada azken aldietan izan duen 3. epaiketa izango da, aurreko 2etan etzien itzultzaile euskaldunik jarri, beraz oraingoan ere saiakera egingo dugu itzultzaile euskalduna lortzeko, eta aukera txo bat egon liteke, ni Euskal Autonomia Erkidegoko herritar izanik, niri uzteko. Izan ere, Euskal Autonomia Erkidegoan 2 hizkuntzak gaztelania eta euskara dira ofizialak, beraz, nik 2 hizkuntzetan eduki beharko nuke eskubidea nire defentsa egiteko, eta beraz, orain gabiltza horretan, ea itzultzaile euskaldun horren eskaera egin, eta ea egunean bertan euskaraz deklaratzeko eskubidea dugun. Eta ez badugu, berriro ere, begibistan geratuko dena da, nola zapaltzen gaituzten, izan ere, komentatu digute, zerrenda ofizialetan, itzultzaileen zerrenda ofizialetan gaur-gaurkoz ez omen dago euskarazko itzultzailerik, baina epaileak omen du aukera publikoan dagoen edonork 2 hizkuntzak menderatzen baldin baditu eta zin egiten badu egia esango duela itzultzaile lanak egiteko. Beraz, aukerak badaude, nahi badute aldigute utzi euskaraz deklaratzen, eta pixka bat hor dago borroka eta ikusiko dugu zer gertatzen den. Euskararen aurkako oldarraldi guzti hau salatzeko hainbat manifestazio deitu izan dituzue, eta aurrena manifestazio nazionala apirilaren 6 deitu duzute
Baionan, mobilizazioaren inguruko datu gehiago ematerik baduzu? Bai, hori da, pixkat jarri genduen, apirilean 11an daukagu Gorka eta Biok epaiketa, eta apirilaren 6an, aurreko igandez, manifestazio bat. Ez da izango soilik Gorkari eta Bioi elkartasuna adierazteko, justizia euskararentzat nahi dugu aldarrikatu, eta era berean adierazi nahi duguna da, kasu honetan Gorka eta Biok epaituko gaituztela, baina jasaten dugun zapalkuntza ez dugula Gorkak eta Biok bakarrik jasaten dugula euskaldun guztiok, epaiketa batean euskaraz ez deklaratzeko eskubidea guri ukatuko zaigu momentu konkretu horretan, baina egongo dira eta egon dira beste 10 ehundaka euskaldun egoera berdinean egon direnak, epaitegietan euskaraz deklaratzeko eskubiderik gabe, eta horrez gain, justizia euskararentzat ez dagoela diogunean, ari garela Euskal Herri osoan euskara ez dela ofiziala esaten, hezkuntzan aipatu dugun ezintasunekin gabiltzala esaten, arlo eremu guztietan, eta pixka bat nahi dugu apirilaren 6koa izatea hori guztia aldarrikatzeko egun bat, eta baita ere salatzeko egunerokoan jasaten ditugun eraso guztiak, bai Tolosakoak eta bai beste edozein kontu. Orduan nahi diogun jasaten dugun zapalkuntza honi erantzun kolektibo bat eman, eta beraz apirilaren 6an Baionan, 11:30 hasiko da manifestazioa justizia jauregitik, ekintza bera egin genuen justizia jauregitik bertatik, eta herriko etxean amaituko da. Bagabiltza autobusak antolatzen, batez ere hiriburuetatik, erronka edo helburua da hiriburu bakoitzetik autobus bat irtetea, eta horixe. Gaur goizean ustu dute Bilboko Etxarri gaztetxea. Ikusi. Bilboko Errekalde auzoko Etxarri gaztetxearen desalojoa burutu du Ertzaintzak. Duela hilabete jakinarazi zitzaien gaztetxeko kideei apirilaren 4ko goizeko 9etan izango zela desalojoa. Naiz eta goizeko 9etan aurre ikusita egon, polizia indarrak goizago hasi dira eraikinera sartzen. Gazte batzuk barruan zeuden itxita usteari aurre egiteko, baina Ertzaintzak haiengana iristea lortu du eta kanporatu egin dituzte. Ez da atxiloketarik izan eta gazteek beren kabuz utzi dute eraikina. Minutu batzuk egin ditu Ertzaintzak barruan eta ustea amaitutzat eman dute. Kanpoaldean dozenaka herritar bildu dira gaztetxeko kideek sare sozialetan egindako deialdiari erantzunez, barruan zeudenei sostengua adierazteko. Ustearen aurka protesta egiteko manifestazioa deitu dute gaur arratsaldeko 7:00 Ametzolako geltokitik abiatuta. Tentsio handia izan da Bilboko Errekalde auzoko Etxarri gaztetxea usteko operazioan. Atzotik gaur arratsaldeko lehen ordura arte gertatutakoak bildu ditu 11 telebistak. Gaztetxeko kideek deituta mobilizazioa egin zuten atzo arratsaldean desalojoa geldiz zezatela eskatzeko. Mobilizazioa arratsaldeko 8:30 abiatu zen Errekaldeko osasun zentrotik. Gazteen aurka olartu zen Ertzaintza, istiluak egon ziren eta 5 kide atxilotu zituzten. Radio Euskadik jakinarazi duenez atzoko mobilizazioan atxilotutako 5 lagunak aske utzi dituzte, baina karguekin agintaritzaren aurkako erasoa eta jendaurreko desordena egotzi diete. Gedar agerkariaren arabera aldiz horietatik 4 izan dira aske utzi dituztenak, gainera poliziaren bortizkeria salatu du parte hartzailetako batek hedabide horretan. Salatu du atxilotu ondoren Ertzaintzaren furgoi baten barruan jipoitu zutela eta zaurituta dagoela. Desalojoaren egunean agirikoak izan dira Etxarri gaztetxearen aldeko keinuak eta erresistentziarako prestutasuna. Goizeko 7:30 gaztetxearen barruan zeudenek bengala jaurti dituzte leihoetatik. Ertzaintzak aldi berean zaintza lanak indartu ditu. Etxarriko kideek sare sozialetan adierazi dutenez goizetik ari zen Ertzaintza eraikinera sartzen saiatzen eta alboko eraikinetatik sartzeko saiakerak ere egin dituzte. Ertzaintzak operazio handia antolatu du gaurko kaleratzelako. Azkenean 11:20 gutxitan Ertzaintza gaztetxean sartu eta 4 gazte identifikatu ditu. Minutu gutxira 11 heltzear zeudela gaztetxea hustu dute. Errekalde eta inguruetako gazte belaunaldi ezberdinen proiektua izan da gaztetxea. Duela 10 urte abian jarri zuten gazten espazioa da, haien esanetan kukutzaren eraispenaren ondorioz auzoko gazte langileek izan zituzten beharrei erantzun kolektibo bat emateko helburuz.
Migratzaileen eskubideak defendatzeko neurri instituzionalak eskatu dituzte Donostian, kaleko afari solidarioak taldeko kideek immigrazioa delinkuentziarekin ez erlazionatzeko herritar guztien oinarrizko eskubideak defendatzearen alde egiteko eta pertsonak ez deshumanizatzeko. Donostiako kaleko afari solidarioak taldeak migratzaileen oinarrizko eskubideak errespetatzeko adierazpen instituzionala eskatu du. Jarrera arrazista eta xenofoboa gero eta gehiago ari dira zabaltzen. Talde solidarioak dio euskal gizarteak berezko izan duen elkartasunaren bidez immigrazioa arazo gisa ikusi beharrean aukera gisa ikusi izan duela orain artean. Baina hausnarketa hori gizarteko esparru guztietara zabaldu behar dela uste du. Horregatik ezinbesteko zaio dute gai hau Donostiako herritarren sentsibilitate guztiak ordezkatzen dituen foro instituzionalean udalbatzen jorratzea. Azpimarratu dutenez ustezko segurtasunagatik oinarrizko eskubideak urratzen ari dira eta gaineratu dute migratzaileari egozten zaiola errua migratzaile izate hutsagatik. Kaleko afari solidarioaken arabera delituzko ekintzak bere horretan kudeatu behar dira, modu sentsazionalista edo alderdikoian erabili gabe. Kezkagarritza dute delinkuentzia migrazioarekin lotzea ultraeskuindarren mugimenduen diskurtsoarekin bat etorriz eta ondorioz baliabiderik ez duten pertsonei afaria ematea segurtasun gabezia efektuarekin lotzea. Bien bitartean bitxia iruditzen zaie segurtasunaz hitz egiten denean inoiz ez omen da migratzaileen segurtasunan pentsatzen, talde arrazisten eta delitu talden delinkuentzia eta erasoak ere jasaten dituztenean. Horrela zigor bikoitza jasaten dutela esan daiteke izan ere biktimak izan da ere errudun agertzen dira imaginario kolektiboan. Pertsona hauei gizatasunak entzen zaiela salatu du talde solidarioak migratutako hiritargoa jasaten duen errugaitasun presuntziorako eskubidaren urraketa ematen dela eta eskubide hori erakundeek, polizia estamentuek eta abarrek urratzen dutela, baina baita hiritarrek orokorran ere. Horregatik guztiagatik ezinbestekoa iruditzen zaie gorrota delituen eta arrazakearen aurkako protokolari etengabeko jarraipena egitea. Ildo horretan Donostiako udaleko alderdi politiko guztiekin bilerak eskatuko ditu talde solidarioak adierazpen instituzional bat adostu eta onar dezaten immigrazioa delinkuentziarekin ez erlazionatzeko, herritar guztien oinarrizko eskubideak defendatzearen alde egiteko, pertsonak ez deshumanizatzeko eta xenofobia eta fasismoarentzako joera gero eta arriskutsuagoari aurre egiteko beharrezko diren neurri instituzionalak bultzatzeko. Hain justu aste honetan EH Bilduk proposatuta eta EAJarekin eta PSrekin akordia lortu ondoren Legebiltzarrak erabaki du migratzaileak kriminalizatu eta gorrota zabaltzen duten diskurtsoei aurre egitea. Migraziorako euskal itun soziala aldarrikatzen du eta giza eskubideak gizarte kohesio eta integrazioa defendatzen ditu. Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza grebari dagokionez, hezkuntza publikoko irakasle lan gatazkari amaiera emango dion akordio bat lortzeko asmoz bildu dira gaur Eusko Jaurlaritza eta sindikatuak, baina sindikatuek salatu dute Jaurlaritzak ia ez duela proposamenik egin ordu eta laurdeneko bileran. Lakuako hezkuntza sailak sindikatuak negoziazio mahaira berriro deitzea erabaki du ostiral honetan. Hala jakinarazi du Begoña Pedrosa sailburuak ohar batean. Bere helburua euskal hezkuntza sistemaren benetako beharrei heltzeko baterako eraikuntzan oinarritutako etapa bat irekitzea dela adierazi du. Steilas, Lab, ELA eta Comisiones Obreras sindikatuek aste honetan beste bi greba egun egin ondoren negoziazioaren geldialdia salatu eta edukiak dituen elkarrizketari berriro ekitea aldarrikatu dute. Gainera, gaiari aurre egin ezean greben 3. fase batez ohartarazi dute. Oraingoz 9 lanuzte egun izan dira ikasturte honetan. Aste santuko geldialdia hurbil dagoenez, sailburuak esan du apirilean beste aukera bat dagoela, lasaitasunetik eta euskal hezkuntza publikoarekiko konpromisotik aurrera egiteko. Martxoaren 24an goizaldeko ordu txikiak arte luzatu zen sindikatuen eta hezkuntza sailaren arteko bilera, baina ez zuten akordiorik lortu. Sailak ez negoziatzeko irizpidea ezarri zuen mahai gainean greba egunak mantentzearen ideia segi bitartean. Aurreskolen eta garbiketako eta sukaldeko langileen sektoreetan jada adostutako gaiak mahai gainean geratu ziren. Besteak beste soldata igoerak, administrazioko beste langile batzuk homologatuko lituzketen baldintzen hobekuntzak, burokraziaren murrizketa eta belaunaldien arteko erreleboa. Iruñeko udalak eta Raidon Iruñeko bizikleta elektrikoen enpresak aurre akordioa lortu dute eta beraz enpresak azkenean zerbitzua mantenduko du.
Iruñako bizikleta elektrikoen zerbitzua, Raidon enpresak kudeatzen duena, ez du bere zerbitzua etengo. Hasiera batean iragarri zutenez, enpresak bere zerbitzua apirilaren 5ean bertan behera utziko zuen, arazo ekonomikoak direla eta. Hala ere, Iruñeko udalak eta enpresak aurre akordioa lortu dute bilera baten ostean. Akordioaren bidez, zerbitzuaren bideragarritasuna bermatu nahi da. Raidonek bere arazo ekonomikoei aurre egin ahal izateko baldintzak negoziatzen diren bitartean. Udalak ziurtatu du helburu komuna dela zerbitzuaren jarraitutasuna bermatzea. Funtseskoa baita hirian mugikortasun jasangarria izateko. Hala ere, LAB sindikatuak enpresaren jarrera kritikatu du. LABetik aspaldiko parte salatzen ari gara Rideon enpresako langileen lan baldintzak, gehiematen azken hilabeteetan gero eta jende gutxiago eta daude lanian, bai teknikoak, bai langileak gero eta lankarga handiagoa dute, eta arazoak izan dituzte kobratzeko, eta azken hilabetean izan da hori. Daramate 2 hilabete kobratu barik, beti enpresak esaten dio arazoa dituela ordaintzeko, ez dagoela dirurik, baina gure partetik bai ikusten dugu hor egon dela oso gestio txarra enpresatik eraman da, eta eskatzen genuen soluzioa bilatzeko. LABek berehalako konponbidea eskatu du soldatak ordainduko direla eta lan baldintzak duinak izango direla bermatzeko. Kulturarloragoaz orain, euskarazko Minecraft film bat Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako zinemetara heldu da Zine Euskadiren eskutik. Tranquil! Kolpea urrontziarekin arituko dut! Blisti-plasta! Minecraft film bat Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako zinemetara heldu da. Akzioa, abentura eta fantasia batzen dituen film honen estreinaldia apirilaren 4ean izango da. Zine Euskadik sustaturiko Zinema Euskaraz programaren eskutik. Baina egun batean, han agertu zen. Nederra! Adin guztientzat zuzendutako film estatubatuarra euskeraz ikusteko aukera izango dugu. Minecraften unibertsora gonbidatzen gaitu filmak, istorioak, Garret, zaborbiltzaile, Garrison, Henry, Natalie eta Dawn moldatu gabeko 4 pertsonek eguneroko arazoekin dituzten borrokak kontatzen ditu. Ustekabean, atari misteriotsu batek herrialde harrigarri batera eramango ditu, eta etxera bueltatzeko mundu arraro hori menderatzen ikasi beharko dute. Abentura horretan zehar, ausartak izan beharko dira, eta euren ezaugarri berezi eta sortzaileak berraurkituko dituzte. Ai ez, berriro ez, aiene, ondo zaude. Buru handia duzu. Iritsi gara amaierara, euskarazko berri gehiagorako badakizue sartu gure sare sozialetan edo kuskuxatu gure atari digitala. Ongi izan. Heyo, Mikel eta ekipantxoa eta behi, multzo eta beloki, txamarra eta beroki, aritz eta maider, noiz arte, maixa eta xiar, izango te bihar. Heyo, Mikel eta ekipantxoa eta behi, multzo eta beloki, txamarra eta beroki, aritz eta maider, noiz arte, maixa eta xiar, izango te bihar. Eskotan geratzen biderdian, ponda binon, jartzen naizela bilakan unden Mikelon, nondikote dagon, ez aldago inon. Erentzuta gizon da, biokizerditan, taleko aukerra, Pakito Mantzebota, Roberto Laizeka, Zugabena gola idorra leizeka, Haiz eta kometa, saxo trompeta. Artelan ederrak itengo, estudio dugu Pompidu, batera bidia momentuz, Zugabea izia momentuz. Artelan ederrak itengo, estudio dugu Pompidu, batera bidia momentuz, Zugabea izia momentuz. Basikera mantxo, rollo montxo, senda onzatik tangoa zendu, erraitzeko maldan motorrenku, bene pul jarri gera la full eta hankatak tengo juri gitarrak hartuta bagoa zer indika voltaka, birruela, la huanka, tande. Txando bizikleta
bikikletan ez dela Esteban, tamen honetan elkartu gera, mikroatzean abiera itzo, usabia gabezera, baixu txabito bikikletan ez dela Esteban, tamen honetan elkartu